oparitu nion mapa hori, eta justu zen urtean nik 30 urte betetzen dituen, da beak 60, orduan jarri nien horretikan 30-60 espedizioa izena jarri nion. Bueno, hori oparia baino gehiago izan zen. Hombre, gazteteatik beti liburuak eta etxean hori, ez? Himalaia gora, Himalaia bera, hor zauden Messner da beste inurra eta gitarrak eta, bueno, bai, irakurri eta ikusten dituzu argazkiak, ez? Jo, baina aukera izatea bertara joan eta dana bizi izatea, eta ez bakarrik mendiak, ez? Hango jendia, ez? Beti bere jatortasuna, irikitasun. Askotan turiston ikuspegitikan itezu, ez? Idiliko hori, mendiak eta zea, baina gero atzetik handaun egoerak oso gorra dira. Eta pixkat da, gero sentimenduak pixkat ala dira. Zuzuazen gozatzea, baina aldi berian ikustezu, behitu ni zeakin gatu zen, ze suerte dakaunen meneotiaz, eta behitu egoera nola daken. Zein ama arraztu duzun urrengo mapa? Oaingoz, sari bezala jasoen hori. Baina ez dakau beste planik oaingoz ez. Oaingoz izango da, 31-61. Bai, bueno... 62. 32. A ber, 30 ailatze gan.